Kaixo, txoriene, eguerdion, gaur, asteazkena, zigoriturreta. Zein digo, tipo, lakolan? Ez du deguzi. Gaur asteazkena, betiko errezetak, bakitzu errezetak klasikoak ekartze ditugula, gure sukaldeta, eta gaurkoan Galizia aldera goiaz. Beitu. Eta, legatza ingo, guk hementxe legatza saltza berdean itxen dugu, patatak saltza berdean legatzakin, bestela, baina han Galizia erara badaukie, modu bat, eta azkenean, olako ajada eurak deitzen dutzien saltza batekin egoia, piperautzakin, berakatzakin, eta, baukaula nortasuna, iparraldekoa, eta nik hori eingot gaurko tradizio egun honetan zuk. Ni zerbait berria ekarriko dizu, eta errezeta bat ez da oso ezaguna, porru salda bakaioarekin deitzen da. Baitu. Bai, eta egiten da porruekin egiten den salda bat olan, eta batatak egiten zaizkio eta olan, eta batzutan, dirua ero aukera zuenen bakaia ere botatzen zioten, eta, ez du sekule egin ere bizitzan da gaur aurreneko aldiz. Atzo, porru bizkotxoa, porru salda, ea innovatzen etorri zaigu zigor, aste hontan. Legunean, Juleniolan idatzen nion, porru kontu egin jarraitzen dugu, porrua pila dauzkadu baratzean, eta irtera hemen bazaie. Gora porru salda. Gaur porruak ez ditut ekarri, baina, beste gauza batzuk bai, eta hola nahi nire platera. Lehen da bizi, arrain salda martxan jarriko barazkixak, legatzan ezurrak eta ardotxuri apurtxo bat uretan kozinatuz. Bitxartian tipula erregoziko eta beste sartagin baten olixotan berakatz xaflak frigitzuko itxugu. Goritzen dienean piperrautza bota eta etengame gutxuko ez erretzeko. Gero espinapur bat gitzuko eta gero izango da patatak zuritzia xaflatan moztu eta tipulan kasolara botatzia berakatza eta piperrautzan nahasketakin, ardotxuri xabe bai eta lurruntzen danean arrain saldakin estali. Ereinotza barrura eta 12-15 minutu egosi. Gero, legatza eta jarrak bota, eta beste 5 minutu egosi. Perrexioakin zerbitzatu, eta aurrera bolie. Beraz, hementxe nik porrua ez dut ekarri. Porrua bai onartzen dau, baina... Eskatu, ez desun berdiak kende indiot, bota indiot, gaina. Bai? Bai, ezenekin salda bartzen duen nik. Betxu. Makiatzea juten zara, Karo, hombre, guapa jatzo ez. Adierazpenak esan behar dizkio. Zigor, makiatzera noa behar dut hau eskatu. Azenarioa. Tipula, ura, bai? Hau dana, estalingo, eta hori. Arrain salda, martxan. Fumeta, alegia. Fumeta, alegia, eta niri gustatzen jat, gero ardotxurixa, botakotzago platera, bai, hola. Txak, eskatzen dizuna. Txorotatxo bat, gustatzen jat botatzea, beti, eta bitxartien, hori, errezetakin jarraitzuko. Joaten dala, ematen da, patatakolan saltza berdian errezetai, baina, itxura daukala, bai. Ez, itxura, hau kenduta. Nola ditu diozu hori jendutela bereiek saltza... Ajada deitzen jake. Ajada, bai, Galizian holan esaten jako, da azkenean da... Osa, pikadan antzeko zerbait loditzeko, ez? Ez da loditzeko. Zaporea mateko. Hori da. Bai, beraz, euren gastronomian oso tipikoa dana, eta ia, probauko. Oso ondo. Abenduan gaude eta egun hauetan, eskara aspertuko, 12an, ITV maratoia daukagu, entzun bihotzari da urtengo lema, eta, hor jarraituko dugu egunero zuen laguntza eskatzen, ITV maratoirako diru laguntza behar dugu, azkenean, bihotzen gaitzen kontra borrokatzeko, ikerkuntzarako, eta, hor azpian dauzkazu bizuma, telefonoz deituta kontu korronte bidez, hori arraxagoa dana, batzuk bizuma kontrolatzen duzu, baina bestatzuk agian hobeto moldatzen zaite telefonoz deitu, eta zuen kontu korronteko zenbakiak emanda, hor hartu, eta zuen ekarpenak egin, eta guk eskertuta hartuko izkizuegu, eta, denen, azkenean, deno daukagu inguruan txekoen bat, norbait, bihotzeko gaitzen batekin, o lagunen bat, ezagunen bat, bihotzeko gaiz bateke, gaixorik, eragin diona, eta, zuen laguntza behar dugula. Alegia, labur bilduz. Gatza botakotzat. Oso ondo. Gatza ez da bihotzan dako neurrian bai, tensioa eta ez da ona, Bai, guk hemen emoto dutzu dugu lako gomendioak, ez? Azkenean mugitzia, kirolaitxia, da azkenean bihotzatza egoteko
alik eta osasuntxuen. Bai. Gero, olako gauza bai, kardiopatiak eta bihotzeko gaitzak bai ematen die, printzipioz, kirola itxena den jendetan, osasuntxu jaten den jendean, baina, bueno, boleto gehiago erosteko rifa, baki guzeinan. Bai, horre Durangon aurten zendu, uste, Andoni, honek maratoiak eta itxe zituen, eta hortik eta korrika dabiela, berro eta amairu bertamala urte zituen, eta korrika zebilela, pum, bihotzeko eman, da xiplo erori zan, eta, bueno, kirola egiteak ez du esan nahi, elikadura osasuntxu bat eramateak ez du esan nahi, olagakorik ezaigunik gertatuko, baina, bueno, egia da, Patrik esan duena, ez? Ez bagara zaintzen da, bueno, boleto gehiago, aukera gehiago dauzkagu, naiz eta gero ikuste dituzu bestatzu esatuz, beizi guztia, erretzen da ez dakitza juergan debilia, eta bain dibitu hor dago, osasuntxu eta beste batzuk guztiz kontrakoa. Zaindu direnak eta gero, bueno, hain ez da jakiten. Esaera batek esaten da bezala, onenak joaten die eta hori. Ba, orden guk arazoi. Onenak eta batzu, ez dabenak merezi ez. Guk ez dauko arazoi, Patri. Hortan, gure lagun Alexek esaten moduen, guk ez dauko inungo arazoi. Hor beti onenak joaten direnez, urte batzuetako hemen ongo aragu kaparra da eta gerra ematen, ero hemen, zelako gauza satarrak esate ostatsun. Zeba? Bueno, Patri, ni beti esan dut, jende aparta gutxi dago mundu hontan. Oso gutxi. Eta ni, behintzat, naiz ez da gutxiago ere, ni oso esaten da moduen, mediokre, bueno, zimaz, gauza tie moduan. Eta, eske hori, jente gutxi dago aparta dana, esaten dana, tipo hori da, la ostra, edo tipa hori da, ez da izan du. Bani iritzen zait, egien zan, askotan, egia da, gero, bilatzen dozula inguruan nortzu dauzen batzuk, eta autoestima higo ite zaizula, esaten bueno, ni artista baten naiz, baina eski ikusita horre inguruan dauden batzu, esaten bueno, hain gaizkipen nago. Baina, bueno, apartak gutxi daude, tamales. Bai, hemen txe, hori, tipula erregosten, ointxe ingo, hori, ajada hori deitzen dana, ez? Ixara Galizian piperautza gustatzen dana, golagarroai botatze dutze, arrainei be bai botatze dutze, adiz, laban itxen bozu, nik laban normalian itxeotenian, arrain bat, laban sartu, gero itxeotzat berakatzakin eta golixuakin eta ospinakin olako saltzatxo bat, eta hori bai botatzeotzeta da gainetik. Eta piperrautzakin, baita, Ez nik piperautza ez dut botaten, baina Galizian horri bet piperautza botatzen jako beti. Eta hau da, kontzeptu berdina eskenean, hemen itxe ingo, olixua berakatza, ospina eta piperautza, eta hori botatzen jako, orduan, ukitzen dago kolore gorrixka hori da gustatzen da. Bai, piperrautza egia esan, marinel munduarekin harreman handia dauka, eta guk hemen, gure era tradizional bat arraina, ero txirlak eta egiteko marinelera da, eta marinelera da, azkenean da, saltza berde bat, gehi piperrautza, eta batzutan batzuk tomate pixkat ere botatzen dute, baina piperrautza beti egon behar da, ez? Orduan, Euskal Herrian ere piperrautzarekin harreman handia daukago, asko erabiltzen dugu, eta sorionez, hemen ari garela Euskal Herriko piperrautza ere egiten, ari dira horre ibarran badabiltza egiten gure piperminekin, hauek horritzen diren pipermine horiek lehortu eta gero piperrautza egiten, eta, legunean espeletako piperra aurten usta txarra izan dela, zer da azkenean espeletako piperra, piperrautz bat, baina mina, kasu honetan beti mina izaten dana, ez? Baina gure Euskal Herriko piperrautz bat da azkenean. Hori da. Hori esan da. Olagarroa aipatu duzun hortan, Galizira joaten bazaete, ez pentsa bertako olagarroa jango duzuen. Ja, niri horrek decepzionaten zoztan, Patri, baina eske zenbakiak ez dira teratzen. Hori zaminatzen zean, adaraten dien olagarro etapa edo razio guztiekin, nik uste da, inbeste olagarro bertako kostan ez dauzela, Bai, eta gero hori gertatzen da, esaten dana. Euskal Herriko lebatzo onenak eta arrai onena nora juten da? Madrilera. Zeratik gehien ordaintze dutelako. Eta Galizikoa berdina, olagarroa eta itxaski onak eta kanpora bialtzen dituzte, ze kanpotik dirutza ordaintzen da. Hala eta behin, nik pentsatan, konfiantza da ukitzen bozu da, portura zuzenien baldin basoiaz, aukiko zula aukeria. Beste gauza bada, hori bitu, hau. Bera? Beste gauza bada hori jatetxe batera joan, eta hor, olagarro razioa 12 eurotan. Ez du pentsatzen Galiziako izango da nik. Hala ere guk nabarituko gendun.
Nik Zaporian eta ez du pentsatzen. Marokotik ekartzen dute, Marokoko horre kostaldetik, Afrikatik ekartzen dute, pila bat, eta, bueno, nik ez da egit, egia da, antxoa bat, kantaurikoa dan, mediterraneakoa dan, nik holan ikusita esango nuke, begiak itxita gero, prestatzen badiate agian ez, esango nuke asmatuko nola, baina olagarra bat, izaten dira, sakarrauak. Eta begien dira. Nik mediterraneora joten begien dira ez da euskalduna. Mediterraneora, Patri, zungote zara. Hor, mediterraneako kostalde guztira, hor nik merkatuetan da oitxura daukakoteko. Arrandegietan ikusten duzu, bertako arraina, eta dirdira falta zaio. Zigor barkatu dau, erre baino lehen betxu. Gorrituta dauenean berakatza, zua jetxi dugu, eta hau, ez taixen erre, etengabe mugitxu bida. Vale. Vale? Hau, zea piperautza, segitxuan erreten da, berez. Vuelta kuentak, emon. Tatera, ez? Hortik. Hau, zutik kanpo. Osondo. Eta ontsi apur bat, hotza dauenean, ospin txorrota bat botakotza. Ospin, ardoan, ez? Ardo ospin, ez? Bai, horrea. Ardo ospin apurtxo bat, eta gure jada edo ditzen dana. Jada beste hausa da. Hori mendroska da. Mendroska. Bueno, baizaten izuna, Patri. Arek beste arraia, beste begitan falta zaio, hemengo arraian dirdira falta zaio. Zakit, ez dauka. Gure hemengo arraia daukan biziposik. Egia da hemen arrai egun batzu da amazkinean, arrandegian ere, geratzen die, tristura begiekin geratzen dira. Eta gero zabaltzen da bendean, eta aragi ez dauenean nolan trinkoa eta, gertzen da. Nik alatabe, niri guztauko jaten jakitxe zen, nik uste da, azkenean, joen, erosi, da, hortan ikesten dozu, baina, adibidez, lehatzakin edo badak izeni lehatz oso salienaz, eta askotan erostot orduan, baki desberdintzen ona dauen, edo ez dauen. Baina, beste arrain batzukin, guztate jate. Bai, bueno, aragian da, bintzate, trinkoa badauen eror, erresa da. Mamurtzen bazaizu hau eta eskuetan. Amamei galdetutan, begixai enbitzazu behitxu. Adierazpena, zuke arrandegian bazaude, ikusten duzuna da, lehenko eta behin eskatak ze dirdira trinkoa ikusiten da gutxi gora era, begiak eta sakatzak batez ere. Sakatzak gorria badauzka, eta espada pixkat, gorria batetik larrosa aldera bada. Eta holako muki antzeko holan, olako likatzu badaude, ez da mukia, baina da, pegauta moduan hor nabaritzen da. Baina gorria baldin badauzka, hori da adierazpen oberena. Eta gero begiak. Usaian eta bebai, igertzen da pila bat, eta baina latabe, arrainan arabera, zeniak horatzenaz txibia erosterakoan, erosi, eta segitxoan, baina zerako usaia dukan da. Egia txibian usaia, fuertetxua dela. Ez dela arrain zuri baten usaia. Arraina berez, arrantzatuta gero ez dauka usainik. Arrainak usaina hartzen du gero, egunetara. Zuk hartzen duzu arraina, zu itxasontzi batzen zauz, eta lehatza harrapatzen duzu, eta arrain pila badago inguruan, ez da usainik. Arrainak ez dauka usainik, holan esaten da. Arrainak azten du, usaina egunetara. Egunak pasatzen doazen enean, hori arrain usaina dagoena, azkenean, egun bat baino gehiago dukana, baina harrapatu berri, ez dauka usainik. Hori jundan haua itxasontzi batean arrantzan, aukera izan nuen ikusteko, eta horrek harritu ninduen gehien, ez? Ze usaia hasieran itxasontzia sartzen zaenean badao, baina da, lehenauko egunetan harrapatu dutela, eta garbitzen dute itxasontzia, baina da ere beti arrai usaia egoten da. Baina gero berez, arrai harrapatzen zanean, ez zegoen usainik arrainana. Arrainak ez dauka, gero egunak iten ditulako, noski, eta hor naiz eta hotzetan daukin, usai hartzen juten da. Eta ez duela zanai txarra dagoenik, ez da gutxio ere. Eben txepatada xaflatan, joango gara gehitzen, holan fin moztuta, gatzapurtxo bat, eta nik uste txikisa ingotela da, bi patatakin nahiko diko dugula. Hau, nik beto errazetan egisa oitxubin eza gramotan jartzen, baina ez dakatu itxurarik eta beti neurrika. Eta hori tipula bat, eta hiru patata. Baina, karo, patatak haundixak izaten bade. Tipula be azkenean erdixak jarri hotza bakarrik, ze... ¿Por qué os dis? ¿Por qué os dis? ¿Por qué os dis? Ze da, Galizia... ¿Onde vas? Onde vas bai, Galiziera zitzen mardu, bolako? 3 milioi iztun dauzkate,
Eta ni egia esan, azentu asko gustatzen zaite, entzutia gallegoei. Eta aurten izan naiz, lehen aldi holan udan Galizian izan ginen, lehena hobe egonda nago, baina lasterketa baterako, junda etorri izan zan, azkenean bi Galizia dugunik sola genituen. Baina bai, eta beti gogoakin, da urten 2 aste terdi genituen Galizitik, eta, hor barnealdean da, azentua daukaten, eta oitxura handia, Bai, eta ondo ulertzen da, gutxi hori erabalan, belarria jarrita, hau da, nik, lehen ohitura handia genukan, Katalunia aldera eskalatzen da joteko, pilo bat aste santutan, da Gabonetan da, hemen eguraldiak zuenean laguntzen, normalean eskalatzeko aukera eguraldiak gehiago ematen zuen, ez? Eta, hasieran belarri egin arte, ez diozu gehiegi ulertzen, baina gutxi hori nundi doan, bai. Eta Galizia, gallegoarekin berdina. Hasieran, belarria egin arte, pixkat, kosta, baina gero entzuten nien beraien artean, kontu kontari, tabernan da holan jende heldua eta horre, Ribera Sacra inguruan debilik ginenean, eta zeion, jakite zen duen nundi zijoazten, eta gustora, Hori isa gutxinaka da... Belarri egitea. Belarri xetxia. Hori euskerakin, atzo euskaran eguna izan zela eta hori ez da gerdotzen, ez? Katalanakin, galizarakin, baina gu gaztelera dakigulako, Patri. Karo, antzeman zeike, baina hori, euskarakin... Galizian ere, gure bezala euskalkia dauzkate, eta 3 aldetan itzen da, mendebaldeko Galiziera, erdialdeko Galiziera, eta ekialdeko Galiziera daukate, eta beraien artean ere, guk hemen Bizkaian, Gipuzkoan, Nafarroan, iparraldean eta bezala, ezberdintasuna daude. Antzekotasunak edo? Zerbait ondo ulertzen direla, baina, gero eskoletan da, Galizieraz ematen diete umei, eta ematen diete, esango zen, Galiziar batua. Batua, ez? Hori izan minotzen Galiziar batu da den zer. Eben txezigor, behitxu, patata gehitxu itxugu, eta ontxe da, behitxu, nahazketa hau, jarteko. Piperrautza eta batxuriana, ez? Hori da. Orduan, honek emangotza, koloria, saporia bebai, aparta, eta sapore geixa hau emoteko, edo, apurtxo bat altzatzeko, hor sartaginan ipurdixata jasotzeko, hau, zu bizien jarriko dugu, eta... Artuz, albariño? Ez da albariñoa... Da, hau zera... ez da, godeioa. Ez jaten izen etorten. Probatu nuen godeioa baita eta albariñoa nahiago. Bai, ez dakit. Zuen nire kontra itxiarren? Badakizu, nahi eta. Badakit esan zen maten godeioa esan dula? Ez. Nik bia probatu nituen, da biak onak iruditu zitzaizkidan. Baina, Ribera Sakrakoetin, maite minduta etorri nintzen, eta ala ere enteratu naiz, oso gaizki da biltzala. Eguraldi xagatiko. Ez. Usta jasotzea oso zaila da. Azkenean dira olako aldapak, kriston aldapak, eta, ekoizte asko kostatzen da. Eskulanean eta lan asko ematen duen zerbait da. Jende aurkitza kosta egiten da. Eta neiko gaizki omen da biltza izendapenean, Bai. Hori prezisuan be nabariko da. Bai, eta egia esan, ni presioak zitzaizkian olan astakari bat iruditu, eta ardo oso onak, baina antzaniko gaizki omen da biltzala, eta polita daukate antolatuta, upategiak ezagutzeko aukera, bertan upategietan jateko eta aukerak ere ematen dituzte, eta polito daukate, eta benetan merezi duela ikustea, nun dauzkaten maztiak, eta nola ateratzen duten handi ematza, baina, hau ez dago muñona. Ai, ama. Laguntziarren. Irureun. Karo, nesko egatzen du. Ai, ama, barkatu. Patri! Zauztasun behin, errezinela asko. Gaztetan da, ez tozula bidertzen. Baizera. Esan dakoa. Aukera badukazu joateko Galiziera, Ribera Sacra ingurura joan zaitezte, ikusgarria, erromatarra joan ziren bertara, hor Leonen bezala urrea aurkitzea espero zuten, urrerik ez zuten aurkitu, baina bai lur eta klima oso ona matza landatzeko, eta, esklabo pilo bat eraman zituztenez, jarri zituzten, terrazak egiten olako aldapan, baina olako aldapa, olakoa, gero, olako trenbide gainean, esango dezagun, karroa dauzkate, eta goiti bera igotzen dituzte matza eta hori, eta
bueno, bai, ikusgarria eta benetan ardo onak eta gomendagarriak. Bueno, Bitxa. Bai, bitxak entzen, guk ardaua botatzau hemen, bai. Eta ontsa hasiko gara, salda. Bero-bero daukagula, honek, estaltzen. Osondo. Eta honei botakotzau, saporia bauka. Baina Galizian oso salia ediena, Zigor Iturrieta bere etxean ez dala oso salea. Ez da Zigor Iturrieta ere ez. Ez da Zigor Iturrieta ere ez da salea horrena. Erein, za. Hala, baten faltan, 3. Bai. Erramua baten, behitu, Xabi Etxebarriak, nire kuadriekoak, arrazetekoak. Bai. Zestan, lengu gunean, ereinotza sabizen aipatzen da, izango da ereinotza da, ereinotza gora eta bera, ezakixen, eta gero esan gauela, gero ikusi zaula da, erramua. Nok hori? Xabi. Zerra, zeta belaunaldikoa? Zeta belaunaldikoa? Ez, mileniala da, Xabi, 80 nire harinekua. Orduan erosketak eta egiten juten da. Hombre, ez dauka lotzai. Lotza zer lauko lotza? Legunen artikulu bat atera zen, nola, esate zuen, zeta belaunaldiak, lotza sentitzuela ez dakila erosketak egiten aurrez aurre, merkatura joaten, arrandegira joaten ez dakila, baina internetez erosketak egiteko inungo arazorik ez oso ondo moldatzen direla. Benetan? Bai, eta... Nik entzunaren, zeta generazioak eta nera dineko jende pila bat ezagutzen dut, ez daula inoiz telefonoz deitzen ze lotza emototza. Baina lotza ze... Zeran, inon etxera? Osea, norbaiti, pertsona bati? Zer, gainak gaur egun, deitu iten duzu, esaten dana, atiro, fijo. Badakizu, berak hartuko duela, lehen deitzen zen duen, etxera. Eta ni horre bai ematezia lotza, nik onartzen dut, zintzilikatu izan. Osea, telefonoa eskein izan dut. Benetan? Hombre, hartu bere aitak eta bai nor da kling! Tu. Esto zein ez den benetan, sabes? Bai. Jo, Zigor. Inoiz indut. Onartzen dut, deitu... Enotzun horta sartzen bai, jendiei? Bikote esan nahi, orduan hasi berri, eta, karo, deitxu, eta eskuak gurutzatuta, hankak, atzamarrak eta danak. Mari Carmen, bau! Eta prin, eta, a ber, hainoak hartzen duen, da, hainor da, tu. Ai, publizitatea berriz. Eta, horrengo nian, gero arratzaldian bikute, lehen etxea deitu dute, eta mostu indute, eta abai, Karo, gainera lehen... Ze gauzak, Ez zien lehen pantaiak eta gertu norez deitu zen, bestela... Salduta zezu. Niraman etxean dau, telefonoa... Karo, gure umeak flipatu, juten die, eta ama, telefonoa hartzen da, eta, bueno, dauka heldulekoan da. 6, 7, dana eta flipau egiten da. Honekin deitu aldiezue amatxori telefonoz, eta pum. Bai, holakoak izan ditugu, eta lehen deitzen zenuen etxera, bikoteak ez zuen, hartzen zuenak. Eta galdetu hartzen duen hor, anekdota badukan, niekin eskalo atzera juten zana, Urtzane Romero, guresoak hor beraldeko ez da irungo zen da. Eta berak euskaraz ikasiko, irakasle da, eta oso. Eta deitu bere, ¿sí? ¿Está Urtzane? Sí, ahora se pone, ¡Xaro! ¡Al teléfono! Xaro, agurtzane da? Ordutik, gubeti, ¡Xaro! Baina, Xaro, euskaraz... Ez dakit, egia esan ez galdetu inoz. Baina, claro, berak hartu zuenean telefonoa, bai, eta nire, jo. Zer? Hombre, Xaro, ¿qué pasa? Nire amak behitxu, beti anekdota berdenak kontatzen dau, eta nire nebai barela ditzatzen, abisanakin. Bai. Eta deitzen zanean, lagunek edo etxera, karo, bakitzu nera biek eta, ez da el barela, edo badau barela. Eta nire amak, bortzixa batekin, nire amak esaten. Baina zein, senarra, alabia, semia, dana dauzkatemen barela. Nire amagin arreba, zein ja. Eta beti, bardeinakin. Bueno, esaten nahi nintzen hori, zeta belaunaldian inguruen esaten da, antza, arrandegira joaten da ez dakitela, eta hor, lehenunean, TikToken ero agertu dira jente hau, beraien esperientzia arrandegikoakin azaltzen da bat, lehenuan zegoen niko minduta ero, juntzalako arrandegira, eta nahi zuen, beretzako arrai razio bat bakarrik. Eta arrandegikoak ez zidan ondo ulertu, eta arrain erdia eman zidan.
Eta arrain erdiarekin joan behar izan izen etxera, eta horri izan dut arrain erdia hilabete guztirako. Ez arrain erdia zen, izokin erdia, antxoa erdia, karo, arrainak, Claro, baina lehenko eta baina arrandegian ez dizute lehatz razio bat salduko. Jute masa arrandegira ez dizute lehatz xerra bat emango. Lehatz erdia, aukeran, segun ze tamainoko utziko izute, txikia badira, olako lehatz txikia badira, emango beharko duzu osoa. Bestela, erdia eraman beharko duzu gutxienez. Eta honetan, behitu nik esadotzut oso lehatz zaria nazela, eta batzudan igual bakarri nahuenean nik itxotena da osoa erosik, izostu, eta nahi dotenian, bitxu gaur bakarrik nahu, eta xolomotxo bat eingo tolan txikitsua, laban. Atalaten dut, aurreko egunean, da listo. Hor, komentariotan sartu behar ginen gu, Patri, eta esan, lasain, eska, ez da ez gertatzen, moztu, plastikoan bildu, razioka, eta izosgailuan sardu iten duzu, eta behar duzuen atara ordu batzu lehenago, erogun bat lehenago, oskailuan utzi desizosten, eta hurrengo egunean, jan. Eta bestela badauz txikitsuak, behitxu, nik hau erosiotena gaur, kilo bateko esan. Ja, baina bera bakarri baldin badau. Hori. Razioa erdi eta erdi. Baina bera nahi zituen bi pusketa bakarri, Patri. Eguneko afarikoa. Hortan, ez da bai dugu. Bidaltzeko imeilu atxorinera, da lagunduko trau. Ebentxe, patatak, ondikoan bide dituzte, beste, 8 minututxo edo, bai. Gero, botako dugu lehatza, ilarrak, azkenik perrexila eta zerbitzatzia baino eskako falta. Bikain. Eta jatia. Zelako itxura goxua. Ere jontzak enduko. Mesedez. Horre, txirla batzuk eror botata ere, Patri. Bikain. Bikain geratuko ziren. Eta hemen plater bakarra daukau. Garai bateko marinel eta olako errezetak oso praktikoa ziren. Lau osagai eta batez ere tripa betetzeko errezetak izan behar ziren. Eta merkiak. Jo, hau bai, merkia gainera. Holan, eguneko menua izaten bazan da, lehendik zeo sartu duzu, xerra batekin edo xerra biolakin txikixekin, ondo soiaz. Berez hau, garbitxuko dugu. Apurtxo bat, perexil freskoa bai izatekotan hemendik ondo, eta hementxe gure lehatza galiziar erara. Itali, berroren zerdeska. No, Arraina puntuan dau. Gaur bai, aputxo bat pikante. Ze piperautza gozoa gaztauen jat. Berez, gaur benetan ez dala itzaki hau beti izaten du. Pikante dau, jendia zurbiltzeko da. Gaur pikante badau benetan. Keba, gaur dau, Alberto, hau dau, puntu. Vamos hona, baina ez dau. Ez da bain pikante. Ez dau exageratu, Patri. Badauka puntutxu bat, baina nik, hola gustatzen zait, Bai. Gaur goxua. Hona. Gero taperren bat erumenko lan afaltzeko. Zela esaten hain exageraua mutil. Baina da berua sartu dalako, ez pikanteagatik. Berua, bueno, bai, bero ze jaten da, porro salda. Eta orain, porro salda. Porro salda bakaioarekin. Euskal Herriko errezeta klasiko handienetako bat. Eta guretzean bakaioarekin ez, baina porro salda saieskiarekin askotan egiten du. Ezkara, bakaioarekin kosu geratzen da, baina nik aukeran nahi dut saieskiarekin. Saieskiarekin inoiz prau. Ez? Nik saieskia lehenengo egosten jartzen dut, eta salda hortan bertan, gero gaur egun moduan. Porruak, zenaria, patatak, bertan, ahora. Barrura. Nola ingo dugun? Holaxe. Porruak, azenarioak txiki-txiki moztu eta erregosten jarriko ditu olio pixkatekin. Patatak raskatu eta hauek ere 5 minutuz erregozi. Saldarekin busti eta 25 minutuz egosten utziko ditu. Patata egin dagoenean, makaiagoa gehitu, beste pare bat minutu irakiten utzi eta zerbitzatu bero-bero. Orduan ezerrez, hor behitu. Porru salda kontuetan. Badaude batzuk gustatzen zaiena, porru patatak esaten da holako ataletan. Klak, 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 moztuta. Bestatzu txiki-txiki. Hor, bakoitzak bere erara, etxean nahi duen mozuan, egiten dute moduan. Nik egiten ditut
erditik eta gero 2-3 ataletan moztu, eta listo, baina gure etxean egia da, lehen, sasoi batean, xerrak, olako xerrak mozten ziren, da, holan. Eta argazkirako poritago geratzen da, nire gustatzen zain nola geratzen den, xerratan. Holan, porru atalak nabaritzen direla hor. Igertzeko porru salda da. Bai, porru salda eta esolako, Juliana sopa bat. Hori da. Oso ondo, urte amaiera iristen gabiz, eta badakizu horrek nahi dagoela esan, EITB maratoia martxan jartzen dela, aurten abenduak 12an izango da, eta hau, entzun bihotzari lelopean, jarraik emongotza gure bihotz taupadekin, apurtxa laguntza, bixotzan gaitzei, ez? Hau izango da keinua, eta azkenean gogoraraztia 2022an estatu mailan izan zala eriotzen erenan arrazoia, kardiopatiak edo bihotzen olan arazoak, beraz, dirua biltzen gabiz, ikerketarako eta batez be gaitz honek pairatzen dituzten pertsonen laguntzeko eta zaintzeko. Horretarako hementxe uste dut dugu telefonuak, bizun bidez, telefono lan tradizionalan bidez, eta entzungo zu, egun honetan eskutitza abesti mitikoa emendikak taldearena, baina aurten Leire Martinezek eta Martin Urrutiek jarri dauela ahotza, ez? Eta, abesti polipolitxa ekimena bai, beraz, egin zuen ekarpenak, eta 12an elkar ikusiko gara. Gaina, legunean esan dago, zebaki borobila, bai abestiak, bai EITB maratoia bieko 25 urte betetzen dituzte, eta ospatu beharra dago, eta horretako zuen diru laguntzak eta eskartzen dira. Hori da. Gero, porrua erosterakoan olako frutaen da parazki dendetan eta 6 irizpide hartu bide kontuan ondo egoteko. Telena, koloria, ez? Koloria berdea izan bida. Hau, ikusten duzuenean holan horrixak igual, lehorregia, bostoanak, bai. Ikusten dituzue, lehorregi, horiskak, ez dauzela holan ondo. Ximelduta duenean da nabaritzen apila bat. Hori ja, nik komendatzot, ez erostia. Gero, zurtoina gonbida, zuzen, txuri, holan, ez dakitzu, ikusten duzula da, gustu ematen dago ikustia eta dana, ez? Trinkoa izatea, zuzen espada okerrak, badakizu, trinkoak eta izatea, eta ikusten dela, lehatzakin ez den moduan arrainakin gogorra dagoela. Eta porruakin, pila bat errezeta ditugu, aurrekoan ipatu gauen, Tolosako ama jatetxean nola daukien porrua 7 testuratan, eta errezeta tradizionalauak, gaurko porru salda bezala, porru patatak, betikuak, eta, zigorrek atzo edo lehengunean prestatu zauen porru bizkotxoa. Hori bebai, hor daukagun, ez dezagun ahaztu. Eta gero, bakaiagoa jarrikotza, eta Portugaleten, eta taberna holan tipiko bat, zerbitzatzen dauela Euskal Herriko pintxo tipiko bat, dala gure Euskal Sushia. Makaiagoa, itxen dauena da, gatzak endu, ez? Beratu gatzak endu, eta gero berakatz txiki-txikituakin eta oliba olioakin zerbitzatu lan sotz baten. Bertan Portugaletan dau txiki taberna. Oso tipikoa dela, gainera eurak aukitzen da sagardaua, hau astigarrakoak mesez esentzuteko, aukitzen dau grifokua. Eta holan txampainako kopatan zerbitzatzen da, eta tipikoa da, txorrotako sagardaua, eta pintxo hori jatia. Hora, bertako ronda da. Oso beretan, oso gomendagarrixa. Hor, tipikoa, jarrilera, horti izena, esaten da Portugaletan jarrilera da, jarran, pitxarrian, txakolia zerbitzatzen zala. Horti dator, pitxarretan, jarrilera, horre, txalupa horre trainerua, jarrilera, da, hortik, pitxarrak, jarra. Beti ikaztugu zeuse, hemendik, eta ontxe behitu, saioa maitzeko, komentako zut, berri bat, niri asko deitu ostana atentzioa. Bota. Eta da, Japonian, egin dabela olako ikerketa bat, eta ikusi daue oso erlazionatuta dauela, famili baten, pertsona, edo famili burua dan adina, eta famili horretan edo etxe horretan zenbat sabor botatzen dan, zenbat saborrera. Hau da, gero eta gazteagoa, gero eta gutxiago bota, ero alderantziz. Zuk ze uste duzu? Elikagaiako purua? Elikagaietan, gero eta helduagoa, gero eta gutxiago botatzen dela, ez?
nik hori... Beharra ezagutu duen jendeak, gero izango zen, ez? Nik hori pentsau dut, eta pentsau nahi dut, edo nik uste dut Euskal Herrixan holan dala, ez? Zuk igual, ez dakit, tipula punta bat botatzen duzu da, amamak, baina zelak bota bizu hori salda baterako gorde, edo zeuzetarako gorde, da, behintzat Euskal Herrixan hola dala, ez? Amama eta aitonek geixa gordetzen dauela. Ba, Japonian erlazionatuta dau, baina alderantziz. Pertsona helduagoek botatzen daue elikagaiak, Euneko 50 gehiago, bikoitza botatzen daue, helduek gaztiego baino, ez dakit gaztiego, diru faltan da nien, ez dakit diru kontua dan, kontzientzia kontua dan, baina bai, adinakin oso relazionatuta dau, eta, karo, hori keskagarrixa da, ze biztanleria geroz eta zarraua dan herrialde bada. Orduan, bertako gobernua oso keskatu dau, datu honeikin. Baina, a ber, Japonian horre ezagutu dituzela ez gabeziak horre bigarren mundu gerran, galtzaiero izan ondoren, Eta gainera, bertako pentsioak, naiz eta pentsio altuena izan, oso bajua di, eta ikusten da jende nausi asko, tabernan lanien, eta olako autobuseko gidardi, da ikusten da, zerbitzutan eta lanien, naiz eta 82 urte izan, Orduan, ez dakit horrek harritzen dau, datu honeikin. Berez? Gauza bat kontuan izatekoa, eta guk hemen txorienetik beti gomendatzen dugu, elikagaiak ez xautzeko eta gehiago aprobetxatzeko, niri gustatzen gaten hain da, menuak aurretik antolatu, holan badakizu, zer erosi biosun konkretuki kopurua da. Holan, niri ez jatena gustatzen hau pertsonala da, maiz gustatzen olako erosketa haundi-haundixak, jendia joaten da, hilabetian behin joaten da, jazta ez. Niri gustatzen jat, nahi dut, gutxinaka erosi, poltsatxo batekin joan, eta aukera baldin badau, baina denbora leku danetatik aldatara, eta gustatzen gat, egunekoa da, urrengo 2-3 egunetakoa erosi. Tik. Eta holan hobeto antolatzenaz, ni. Gu oso txikietako izan garenak eta guk eugan, denda bakarra geneukan, gero arategia begontzan, baina egia da, eta arraina astian berritan ero kotxia etortzen zan. Eta gu badaukago itxura, bastean behin erosketa handiak egitekoa, eta gero, beharrala jun zerbait erostean, baina normalien astean behin egitekoa hori etxean ezautut, eta nik orain di, batzutan... Hiltzatu agaratu bat. Egiten dut bat handia, eta gero, badaude gauza batzuk, beharrala erosten juten nahi zena. Segundu bat, Patri. Esan, lasai. Hemen, kipula, esporrua, azenarioa txikituta, gero patata ere hemen kreskatu dugu, eta orain, 3-4 buelta eman, eta salda litro batekin, gutxi gora era, estali arte, estaliko du, eta gehiago behar badu, hemen txe, ez dauka arazoik, ur pixka botako diogu, eta utziko dugu, 21 minutuz, hemen, biteli handeriñoak esaten duen momen, plo-plo, irakiten, tapa jarrita, eta behin, egosita dagoenean, patata ondo daukagunean, kaiagoa bertara sartzea, eta hori bukatzea besterik ez dauka, hau bai dela, erreza, merkia, sasoikua, betetzen duena, eta... Eta azte azkenetan, itxen dugun erreztekin noan, aproposa. Eta atzo esaten, batzutan iten ditut, atzo bezalako errezeta, esan dezagun bereziak eta gaur, tradizionala da. Ointxe datoz. Bueno, 25 minutu izan ditugu gure patatak porruekin eta egosten, gero makaiagoa gehitu diegu, eta beste 5 minutukin, honek atal txikia ziren, listo, Ira, ze itxura hogan. Nik lehen garai batean behiten nuen, batzutan hartu eta hemen olio erreba botatzen nion, ero egin izan du baita hartu eta makaia horrekin, egin olio pixkatekin olako pilpila antzeko bat, eta ero sartu, orduan pilpilan puntu krematxua ere, osondo geratzen da, eta kipula badago jentea kipula sartzen diona, gero kipula pirrindu iten duzu. Aukerak pila bat, baina porro salda, bakarra. Eta ointxen eguan oso ondo sartzen dana. Zuzigor, ez hau zulen bakarrik astian behin itxeo zula lan, erosketan nagusia, zara zerrenda ikekua, edo zara geisha holan improvisatzen joan, da bitu hau honen gogoa dagote. Beti zerrenda. Beti, zerrenda gabe ez dakit. Nik hartu, eta etxean hitza dute ibilbide bat, patata faltada, kipula, bestea faltada, hartu, konservak badaude, konservak gau, esneak, hemen.
eta dena beti apuntauta. Beti. Bestela, erdiak astuko zitzaizkidan, erdiak baino gehiago erosiko nituen. Eta zerrenda mobilen o papera da papera eta boligrafoa beti. Mugikorra ez amate dut hemen. Ez daukatu itxurei. Ze borratu iten da. Eta gero piztu imardozu berriro. Eta beste ordea papela hor daukazu idatzita eta argita garbi jartzen du. Aste azken tradizionala, sukaldari tradizionala. Bai. Eta gaurkoan porru salda makaiagoarekin. Tak. Hemen, ni bat badaukat, Ni, hemen, nerea... Bani nirelako? Zer iruditzen zaion bere horri. Zeire, Hemen ni patatak lehen etxean nintzen zapaltzekoa, Nik onartzen dut, oraindik gaur egun, patatak apurtzea gustatzen zaidala, Pero... Potimarroia, legunean ingenuna, hemen ere... Oso ona. Oso ondo beratzen da. Nik ez du protu horretik. Ni beti, etxean beti kalabazak nik dut. A ber, patata putxo bat olan zigorren omenez. Ze ondo. Gaurko afaria... Bai. Listo. Gure etxean gaur, bentsat, porru salda. Zurean? Nerian, bakaioa galiziera, oza, bakaioa lehatza. Orduan, gaur afari honak eraman gau itxu taperrean, taldekuek zeo zeusten badozku, Eta bestela, jarraitzuko kosinatzen bixaren mentxorienen osteguna dela. Beraz, etorri gurekin. Agur, bihar arte. Agur.